itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora. Ai ama, Kasiano gixajua. Euskal Herritik kanpora daramate eta ez dakinora. Eta hemen gurekin Maria dao. Maria, zu patroi jungo bazinan itxasontzi hortan, noa eramango zenuke Kasiano? Kasiano, bakailo bila, igual Islandiara. Ai ama, gauza erra. Hoi alda zu hainbeste lekutan egontzea, hoi alda lekuik zoragarrien egontzeana. Ez, baino akaso interesgarriena Kasiano eramateko, bai. Bai, ados. Bueno, Maria, intxaustegi, hemen jarri berdezeatik, hainbeste gauza dituzu, patroia zea, navegatzailea, itxas arkeologoa, espedizio gida, ez dakit zerbait aztuet, gauzak ere bai? Urpekaritza nebadakit ibiltze zehala. Joixe, bai. Poluetan batez ere urpekaritza ibiltzen nahi naiz. Eta bai, oso ondo indezun bete Poluetan, traje potologe, ama berko dituzu horrez, ez traje lehorra. Traje lehorra? Claro. Osa, urak ikutur ez dizuiten? Oixe. Ai, ama, bestela izoztu ingo zina horren, ez da? Oixe. Eta hor arraia tope otea, ez da? Badaude. Eta gaina oso zaporetxoak. Oso zaporetxo, eta hemen ibiltzea urpekaritza nolako lupiketa ikusitako izango, zea, ez da? Haundi jauak ebai? Bai, zonak, bai. Bueno, gaur ingo deu lupila, naparrerara, eta ikusiko zuen Mariak zenba gauza dazkan kontatzeko. Gaina igual National Geographic endadan, ibiltzea hor lanen, ez da? Oixe, bai. Interesgarria benetan. Maria, ozeano guztitan ibiliatzea, danak zeharkatu aldituzu. Bai, ipar hegoalderantz ez guztia, baino mendebalderuntzeki alderantz, bai. Eta, segulako trabesi egingo zenitun, ez da? Pues luzeena, ia 80 80 Bai. Mundu bira, izatea hoi, ez da? Keba Atlantiko bakarri. 80 días son, la Atlantiko bakargan, ai, ama. Bueno, eta, hitz bakar baten esango bazenun zure lanbidea, zeitz erabiliko zendun? Superviventzia. Superviventzia? Bai. Bale, badakit gaina bakit riflekin da guzti, biltzezela, iztaria basea, edo hoi babesteko erabiltzezu? Babesa bakarrik artikoan, zen hartz polarrak, interesgarria die. Bai, baina gozekin malin badaue kontuz, ez da? Hoi da. Ados. Bueno, ez da zu ez da bat eile, aldoazu, bale? Ez. Bueno, gaur ingo deuna da lupila, naparrar erara, eta gero ingo deu saltxa bat zaharduana, eta patata berezi batzu lagungarri bezala. Ados? Primeran. Adi launak saio oso eharra datorreta. Bueno, lagunak, eta Maria, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibilko gehan, lupia biteko garaian, bale? Bagizu, bueno, zu gaina urpekaritzan aditua zehala, lupia hau, gauza eharra, hau eharra izango zan parrilla nola osoigan eta gero errefrito ehar batekin, baina bueno, gaur ingo deuna da, lomito atea, eta pusketa bat harrapatuko deu, lehendabizingo deuna da, ontzen jarri baratzuri eta limoiakin, eta behin onduta da honian, jarriko deu, urdea espiko pixkat hartartian, alde baten da bestian lupila jarriko deu, irineti pasa, prejituko deu, eta hori platera eratuko deu, patata berezi horien gainean. Patatak hor dazkau, oregano eta baratzuri hautzakin. Ingoitugu, ez daki, panadera batzuk edo gola moztu, bertati pasa eta prejitu. Eta gero esan deure bai, saltxa berezi bat inberdeula zaharduana. Ingo deuna da, tipulina goxatu, lapikuan, behin goxatuta daunian, zagarra zurituta eta bihotzak enduta pusketak botako ditugu, eta hoi goxauta daunian, geho, botako deu zagardua, murrizten utziko deu, geho ikusiko deu, birrinduta iragatzi behar den, edo puntxoan balin bada, horrela xerabiliko deu, baina arraian gainetik botatzeko. Ados? Oso ondo. Bueno, eta hau esan da, ni lupila garbitzen hasiko naiz, eta zuk adibidez, tipulini harrau, kendu sustarra eta txortena, eta laukitxotan ingo esatzen jartzeko. Bale? Oso ondo, bale. Venga, hoi zure kontu. Bueno, nundik etorri zea eta noa zuaz, hainbeste bastarretan ibilitakoa zeata. Bueno, azken finean itxasontzian lan idezkero, itxasoan. Itxasontzi, baina ez zer nolako itxasontzitan, ez egote zea itxasontzi berezitan, ez da? Bueno, espediziokoa dia, ez? Espediziokoak, bale? Bai, artikoan, hasi nintzen, Groenlandian,
Jope. Eta ero hortikan ja beraka, ba, Mediterraneoraino, eta ja azkenian etxera. 3 hilabete pasan nintzen hor. Eta urtero tokatzen zaizu sasoiro olako ekitia, edo... Urtero, bai. Urtero, guain noa zoaz? Geo hauinda gero, noa tokatzen zaizu jotia? Ba, aste pare batzuk barru ja Australiara joan behar naiz. Ope. Eta Australian, ostras, espedizio luzia dakagu, zeren hasi gergea Australiako iparraldian, ego Pazifikora goaz, hilabete pare batzuk, hortikan Zelanda Berriko zirkunnabegazioa, eta eroia benetazko rock'n'rolla. Hortikan Antartikaraino jongo gea berrize. Me katxiz lamar, baina hortako ere egun batzuk beharko dituzu, ez da? Bueno, hilabete batzuk. Hilabete batzuk, Jope, eta espedizioiek zenekin dituzu, nola antolatzen dituzu, zenekin zoaz hor? Joa, oaintxo bertan National Geographic ekin iten nahi naiz lan. Ole. Eta handakate kriston historia interesantia ditu. Handakate turistak bidaltzen dituzte gurekin, eta zientzialaria baitare. Zen azken finean, diru publikoarekin zientzia sustatzeko, batzutan... Kostaitea. Karo, batez ere... Ta jendia eramaten, hor xoxa batzuk garrapatzituzu. Hoxe, baina gu baitare, hori, ez? Esan, hitzaldiak eman behar ditugu, divulgazio harrera oso interesgarria dago eta oso garrantzitsua da. Eta azken finean ez detezu, pues gauza hona da, ez? Turista hauek oso interesatuta darenak gure zientzian, hori gure ikerkuntzak sustatzea, ez? Ze ona. Oso interesgarria da. Eta zenbat lagun jutezatea dide solako itxasontzi batian, zenbat pertsona, esan duzu sukaldaria bai? Jode, pues igual 30 sukaldari dazkau. 30 sukaldari? Hombre, karo. Dakazu. Txandak aguten dia, o dana batez dia, jungo, ez da? Ba, dana batea, txef ejekutibo dakazu. Horrek, zu pentsau... Itxasontzia hundi, izango orduan, ez da? Bueno, 100 piko eslora metro, ez da asko. Normala. Bueno, normala, kostatzia, hoi aurrea eramatea, ez da? Zeratik anolako... Baina zuk ez dezu horre eramaten motorrak eramate dute, aurrean ez esan honena esan dezuna, zeratik anolako katxarroa moitzia, eta martxan jartzia, eta inbertsio hori lortziare bai, sekulako... Eta gainadia dana klase polarrekoak, zen izotzan ibiltzen gea. Osea, izotza puskatzen ibiltzen zate hor? Bai, Karo, bestela ezin gea sartu toki askotan. Eta bertan, hor sukaldari bazkazu, zein da zehazki zure lana? Baki patroia zela, patroilanetan jutezea, o zein da zure lana zehazki bertan? Ez, nila, 30 urte azkat. Eta konturatu nintzen, nulea beharrikan, kapitain ezatea toki guztietan. Azken pinean kapitainak responsabilitate osoa daka. Eta, Claro, ondolatzen bada azken atea behartzea gainea. Eta, ez bakarrik, hori, zer gertatzen. Zukaldean zer gertatzen baldin bada, zuzea responsabe finala. Eta patroia dazka erresponsabilidade guztia. Karo, gu beti pentsatu, eske patroia pilo irabazten du. Ja, zeu zergatik, ez da? Oixe. Eta hor dontzu dakazu, beste atal bat, nundala espedizio taldea. Eta espedizio talden barruan berezitasunak dare. Ornitologak daude, ezakit, biologoak dare, eta ni naiz, inkeles ez esaten dan undersea specialist, edo urazpiko espezialista. Vale, urpekaritza espezialista, Hori da. Vale, eta orduan zuri tokatzen zaizu urazpiko gauzak aztertzia. Hori da, bai. Eta zertan jutezea, ze aztertu behar ezu adibidez jutezea nien area? Adibidez, behitu, udara hontan, Svalbarren ginen, Svalbard Norvegiako archipelago bat da, baino geografikoki Groenlandiaren iparraldean dago. Orduan, balimaleko zuzeo zer, latitudei buruz, dakagu 80. latitudea, da altuena, guegon ginen 82. latitudean. Eta orduan... Horra, askar, ematezu guelta bentsa mundua, ez da? Hori gira da. Hori gira da. Errazoi osa. Eta, olako latitudetan, ni pentsatzen detan, jende gutxi biziko, oso basati izango hau, ez da? Ez da, inor hor. Ez da, inor. Ez da, inor. Hor, dakazun alde hurbilena Groenland da, Itukotormut. Itukotormut. Bai, eta hor Inuit alde bat da, eta hor uste diala 300 pertsona. Eta 500 txakur. Bai, Karo, jaskiak. Hori, behaien karruak eramateko eta historik eramateko, ez da? Eta orduan, beti itxasotikan urea eta hola biltzezate, edo lurrea jaisteko denbora ere izatezu? Bai, lurrea jutean asko. Bai, beste, karo, nik itxasazpian egoten naiz, egoerakona direnian, baino beste talde osoa, beste gauza batzuk ite dituzte lurrean, edo izotzan,
eta egoraldia edo segurtasunez ondo ez baldin badago, ni ja beraiekin juten naiz baita ere. Eta mollak 300 pertsonentzako dan herrialde txiki baten molla nahikoa handila balda olako itxasuntzia sartzeko, no? Ez, ez da? Eta zea ingura bota eta gero barko txikitan eurratzen zate, o... Hoi da, ez du moierik ganor. Pentsatzen dut. Haina oso posi daude juten garenean, zeren zu pentsazazu toki horietan normalian fiordoa guztiz izoztuta dago. Eta orduan guk irekitzen diogu fiordoa. Zuek errepide bat bezala irekitzen dezu, ez da? Hori da, klaro. Eta ondo irikitzen diozu nian, baina gero txakurrakin gainetik pasa baizu, ja... Txakurrekin ez dijo azte, fiordoetan. Ez. Badakite nora jun, nora ez jun, txakurrekin badakite beste beraien ibilbidetara, baina fiordoetan bazpare ez. Baina fiordoetan batez ere fokak eta belugak egoten die. Orduan, karo, eiz egiteko eta beraien janaria lortzeko, garrantzitsua da. Ona. Eta zueke bai biltze zate, esan dezun bezala rifleak inde biltze zatela, zueke eixian ibiltze zate, o janaria dana itxasontzien eramaten dezu, o han bertan harrapatzen dezu? Gugea National Geographic, gugea dana lo más sostenible. Orduan gudazkago, gure... Bota horrea, tipulea. Gure historio guztia ja itxasoan dadere, zeren, zuk jakin behar dezu ez, legeria bat dagoela, elikadurarekin, mundu osoko pertsonak etortzen dira, orduan seguritate alimentarioa zehatz mehatze duki behar deu. Karo, eski historio asko dara itxasontzi batun. Eta esan dezun bezala, zenbat lagun jute zate bertan, hainbeste sukaldari malin basau, zenbat patroi, zenbat, ez dakit, patroi bakarra do, zu bezalako, patroi bakarra. Beti onda, kapiten bakarra. Baina bere bigarren eukiko, hirugarren goa, laugarrena eta eukiko ditu, ez da? Hoixe, orduan bai. Eta, adibes, urpekaritza zugiten desuna bezalako, zenbat zeate, bakarra etxe izango, ez da? Hor, arriskua handia izango, bi, nahiko? Karo, nita bestia. Eta, hor kanpoan babesteko eta hori denak kudeatzeko, nola egiten kanpoan babesteko, da kaso, zodia gidaria entrenauta dago, gure burbuliatan ikusteko, eta artikoan baldin bagaude, nola, hartz polarra dare, beste zodia badakagu, eta hor zodia gidaria riflea eramaten du, eta bazpare, burdinezko barra batzukin jotze dute... Izutzeko. Ezke, gu jakiteko, zehozer datorrela. Bai. Eta, esaten dezu, hor, emateu, arazua hartza dela, baina zuek urazpian zaudetenean beste arazo askore hongo, hor, ez daki, itxas, marrazuak eta morsak eta... Kaka marraza gure lagune dira. Itxas txakurroiak eta hor danetik hongoa, ez da? Morsak. Morsak dira, arriskutsuak dira. Kabroi batzu die, barkatu. Eske kabroi utxe die. Zeratikan, etortzen dira hor mareatzea? Ez mareatzea, zu pentsa behar dezu, animali pasateekin zabezenean, gauzak, intuizioak oso garrantzitsua dira. Eta nekin esan geroz eta animali komplexuagoa, orduan, eta konportamendu arraroakin litzazke. Krokodilo bat? Arazorik gabe. Marrazoaren burbuina, ezakit, txikila da. Jode, pues honako tamainokoa da. Memoria pet, esatean. Memoria pet, holako tamainoa izango da. Ja. Orduan, horrek zer esan, ez daka komplexitatean dirikan. Baina morsak eta hartz polarrak eta, oio guztiak eta baleak eta abar oso komplexua die, burbuina handia dakate, eta morsen kasuan adibidez, oso, ez dia territoriala dia, eskabroi utxak, barkatu, baina eske ikusten zaituzte eta bapatian atakatze dizute. Bai, eta eukizuzuk atakeikan? Ez atakerikan, baina, tentsioa. Tentsioa. Eta, adibidez, sartze zaten nien area, ze sartze zaten? Morsa horiek aztertzea, o beste arrain motak, o zertan sartze zaten zehazki urazpira? Adibidez, kasu honetan, Groenlandian eta Tokioietan, ez da inoiz, inor aneon. Orduan gu juten gehan, eta nik kamararekin nijoa, eta nire lana da grabatzia. Eta nik grabatzen dut, bai ekologi punturikan ze musko ozeano osasuntxu dagoen, ze espezie motak aurkitzen ditudan, eta abar. Horrekin zer egiten azuk esan dezakezu jo, eta hortako ze balio daka. Adibidez, bideo guzti horiek gero zentralea, estatu batuetara eramaten dituzte, eta bai enpresak, farmazeutikak adibidez, antikongelazio sistema dakaten arrainak asko aztertzen ari dira.
Eta gure bideoak ikuste dituzte eta esate dute, ostras, farmakologian adibidez, baitare, ekologistak, ez, ikusteko. Bai, leheno egazkia aztertzen zituen bezala egaztia, gero gure egazkinak iteko, ez da? Hori, dago zabera, bai. Eta gero ere bai aztertzen dezu da zenbat biodiversitate da hon, edo gorakadi joan, berakadi joan, arazok daude ere bai polotan gainuntzeko mundu guztian bezala? Bai. Bai, Eitz gutxitan, bai. Adibidez, gehien aztertzen deun historia hartz polarra die. Hartz polarrak ez dakate territorio bat, adibidez. Gainak eta jela gutxiokin gelditzen nahi dira. Hor da barazoa, karo. Arrak nomada dia. Artiko osoa da, Errusiatikan, Kanada, eta gero ozeano guztia eta berriz Errusia. Asko da. Orduan arrak hortikan juten dira, emeak aldiz, lurran egon behar dira, zen lurran, karo, beraie bere kabitxoan iten dute. Orduan ez baldin badea arkitzen, arazoa daude. Ez da gualtzen, ez da? Claro. Jope. Ja, bai. Ze interesgarria, baina aldi berian gogorra izan behar, sasoi eta denboraldi luzek potatuzu etxetik kanpo, ez da? Ja, baina ez dut zer itxasuan, ez lo, ez igande, ez ezer, eta ondo igaro dezakezu. Baina janari ja txarra baldin badago, aste beten ja greban gabe. Orduan janari ja ona baldin badago, jarraitzen dugu. Orduan patroi bat, bi ikerlari eta 30 marzukaldari. Plan ona. Claro. Bueno, hemen, lehendabiziko urratzak eman ditugu. Ikusi zuen bezala, arraia ontzen jarri deu, gatza, limoia, baratzuri eta olio tanto batekin. Gero urdazpikoa barrun jarriko jo, eta irinetik pasa eta presgituko dugu. Tipulinare martxan dakau, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea, bale? Osa, ondo. Zehazki jungo gea, Aioberri Sagardotegira, eta han eundoko zapua prestatu dugu artista batek. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba, aspaldiko, Pedro Elordui, hemen Aioberri Sagardotegian gaude. Ongi etorri Urdulizera. Aioberri Sagardotegian, nire gurasoak, ireki zuen 1985ean, utsailaren 25ean. Eta gero nire arreba eta ni 2000 batean hasi gintzen behar egiten. Beraz, bigarren generazioa garagu. Eta hemen egurre moten ia. Jendea posik urtetzeko, emetik. Komedore bi daukaguz, hau da, lelakoa handiena, eta beste bat deko dugu hor terrazatxuen, kristalera bat dekogu montata hor, ondo oso polita, eta hori da txikitsuena. Hemen, sukaldaritza da, tradizionala dana. Okela egin, arrainak, ogia egiten dut oina egun duztiken, bosta aterdiken altzaten naz, prepara maza, egurre sartu hor labean, prepara labe, eta gero ja ogia sazten naz, sortzitzerriken, ja prestaukiteko amarratarako lan, ogia. Ez da pentsaten egongo danik restaurante bat nireko moduko bat. Hau ogia da nire bezeroantzako eta ademaz jendea dator erostera. Asko gustatzen zaielako. Ni hemen Aioberri Sagardotegian, brazan egiten dut beharra gehienez, eta gero barran zerbitzari moduan, bere bai nabil. Eta gero jendeari harrera emoten bere bai. Hemen gauz gure parrillan, eta gaurko horrezeta izango da zapua parrillan. Eta ingredienteak dira olioa, ospina, berakatzak eta pipergina. Eta noski gure zapua parrillara dola oraintxe bertan. Hasteko zapua. Zabaldu egin behar dut eta gero parrillara sartu. Ni parrillero moduan badaroaz 15 urte. Eta hau guztia, aitaren gandik ikasi nuen. Ikutu berez ez dut egiten. Honea, zuri ez, ikusten da ja, 5 minutu barruolan, ja, egin dago, eta ja prest, ataratako jendeari.
Eta gero zua bere kontrola egin berda, ze... Aio hemen, zelau brasa daukaten. Zapua, dagoenean hor parrillan, prestatuko dugu, honek, berakatzak. Pipergina, hau da refritoa egitekoa. Gero botatzeko zapuari. Hau alegria apurbet, arraineri emoteko, bale? Eta olioa, hemen zuan, hemen... Hau, pentsali, erresa dela, baina honek parria dekot hainbet truko dekoz. Ze, o, ziketu iten da arraina, o espabere asko egiten da. Zapua, badakizue, arrain zuria dela, eta okela, dinot, oso potentea eta niretzako freskoa da, eta oso gozua lotzen da hemen parrillan. Niretzako eta jendentzako, ze da arrain gehiena saltzen dutena. Eta hau ja, prest dago, ateratzeko jendeari. Venga, Joseba, hemen daukagu zapua prest. Eta badakizu non gauden, Aio berri zagarrotegian, hemen urduli zen. Venga, agur! Haupa, Pedro, gora zapoi, eta gehia esan etxonstan egon da naho, eta hor danetik dugu, ikusezun bezala, ogitia, gauzak. Itxasuen egola ibiliko zeate, ez da? Danetik inbiarko zukaldarikan, ez da? Zukaldarile, bai. Ogia, pasta fresko egunero, dana. Osea, irina eraman, arrautzak eman, lehen gaiak eman, dane biltzen diatanak elaboratzen gauzak, ez da? Bai, hilabeteak pasatzen dira hor, Eta hor, arrantzari behiteak, proteina momentuko eta errapatzeko? Alde unien, bai. Alde zuen bai. Hori ere zure lana da, horre urpekaritzan ibiltzea errapatzen, o jendia kainaberakin, o nola itezue? Ez da gure lana, eta batzutan ez da oso legala, baina, bueno, ez dikute ulertuko Groenlandian eta tokeietan, beraz lasain nago. Baina, bueno, artikoan egote maldin basea, eta bakalloz guztiz dana beteta baldin badao, pues, bueno, kainabera bota... Otik bat harrapatuta jatia, baina gauza ekologikoik ez da, ez da? Hoxe, sustainability, ez? Ona. Bueno, eskerrik asko, Pedro, eta egia esan bertan egon da nago, eta parre harrakindakoa, eta artista utazea. Bezarka da bat. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen inbiar deuna da, behitu, tipulina ja goxatzen nahi da, dio zagarra botarre du pusketetan, orduan, zuko honekin jarraituko, saltzarekin jarraituko zu. Azalakin? Zuritzeko, nahi zurigailua, azalak endingo jau, eta bihotzare bai, mamita bakarri. Zagarra nahi baldin badezu, zurigailua. Zurigailua, bale. Nik patata zurituko emango jotena da oregano eta baratzuri hautza, eta pregitzen jarriko dugu txirreki txarraka. Bueno, kontatu, esan dezun bezala, ia itxaso guztitan egon zegala, zein izan da hor itxaso gogorrena, bueno, azkenian, itxaso berdina aldu izan gogorra, edo kistonare bai, aldi berian, ez da, segun ze borraskako ze itxasaldi garrapatze izun, ez da? Eskerrik asko. Nun harrapatu izu okerrenak, azateko. Bai, etxian. Etxian, hemen? Bizkaiko golkoan. Bai, Zuk pentsa bizkalko, esaten omen dute... Galerna bateko, bata batek edo, Ez, eta batez akazu, Grand Sol deitzegu hor non, Irlanda, Frantziako iparraldean eta abar, karo, zudakazu plataforma kontinental asko, horrek zer esan nahi du, ez dakazula profunditatea. Vale. Horrek esan nahi du... Horrek jo moitzea, ez da? Ez mugitu, olatuak. Altza iten dia gehiago olatuak. Hoixe. Olatuak altxatzen dira, nik Ozeano Australan urtero juten ez Antartikaraino, eta bai, olatu handia dazkazu, baina oso sostenitua dare. Orduan, nabigatze dituzu, eta ondo, arazori gabe, handia dia, baina arazori gabe. Baina kagen la letxe. Hoi Mediterraneo, esate bere bai, ez da, adibidez. Mediterranea... Luzia diala, baina Mediterraneko olatuak txipitxa, oso motxak eta oso traketzak omen dira, ez da? Eta batez ere, belauntzian zoazenian Mediterranean, oso ondo zautzen Mediterranea, olatuak oso txikia dira, toki batetikan etortzen dira, baina izea bestetikan. Zen ezakate zer ikusirik. Tarun, gura emateu... Errezatze duzu ezakitze jangoikoari, eta pasatzen danean, pasatzen da. Listo. Eta, zezan biharrizun, eukidezu ez sustoa hundien bat, hola esan dezula aia ma. Definitu, sustoa. Sustoa esatezula... Ez que nere parametroa susto bat izateko igual. Bueno, ez daki, suston bat, itxasaldian, da olatua gainea, eta urgeilegi itxasontzi barruan, edo ez dakit. Ez, baino... Da honen batakinen azula alde bateak agunda besteak eramate izula, iziak, ez dakit. Behin ginean, bakizun dauden Falklands, edo Malvina uarteak. Ez. Putentzea
Ego Amerikaraino, Ego Amerikan Patagoniatik, ez? Bai. Juten baldin bazea ekialderantz, han, irla batzu dira, Malvinas, ez? Bai, lasik, bale. Hori da, Ingalaterrakoa dira, baina Argentina beti izan nahi ditugu hor, territorialidade historio batzuk eta bat, eta han ekaitza batean, kriston ekaitz bat harrapatu zion, eta holako, eskin geles ez pentsatzen nahi naz, lightning? Ja, ok. Un rayo, ez dakit ez da tximista bat, jode. Baitara, bingeles ez pentsatzen ja, euskera aztuta. Nire, aritzen naiz, nire bai, ikusiet. Tximista bat harrapatu zigun, eta gu belaontzian ginean, dana suntxitu zun. Dana. Gaina hor elektronika dana eta dana pikutara jute zaizu, ez da? Dana, gero arte. Eta nolako, hor 100 metrokolako berauntzi baten zeunden, o txikiago batean? 57 metrokoa zen. 57. 3 masta eta 27 bela. Arra katxarrua. Bueno, nola nazu moztia? Baitu, bihotzak endu eta laukitxotan bota eta bertan goxatzen garriko dugu. Hor baseon behin belauntzi baten, zeudela ja hola, enbat handi baten barruan, eta holako batean, ganbarotea gaitxizan patroia eta zentzun, voy a poner las velas. Eta esan zuen bertako batek, a que santo, a que santo. Ya te digo. Baina poner las velas zentzua da, zeren, depende ze bela estabilitatea emate izu. Horreka emate izu, ez da? Ez da ibiltzen nahi beste dantzan, ez da? Ez da txorakeria, ez. Egia esan, ezke itxasua... Itxaso barruan zaudenian gauzak bestera bate ikusten dira, ez da? Bai. Kontatzia erreza izatea, baina bertan zaudenien da gauzak gertatzen zaizkizunean, Baina superpolita. Bai, no? Bai. Eta batez ere, zure itxaskideekin ematen dezun erlazioa, hor pine itezea, ez da? Oso berezia da, ez da zure anaiak, ez da zure guraz, zu ezagutzen zaute, 24 ordu, 100. Hor ezin dezakezu gezurrikan ez, zu zean moduan gauza honak, eta gauza txarra baitare ezagutu gehituzte orduan, estutasuna ikaragarria da, nik ez dut inoez zenolako erlaziorikan eduki beste inungo lanikan edo erlazioan, oso polita da. Edo oso zaila, depende. Bueno, eta esan dezu bain National Geographiken aizeala, ez da? Bai. Hoi baino lehen nuen nun ibiltzea, ze gauza egiten ibiltzea? Zatik, hor, zenbat denboa zoaz bain? 4 urte. 4 urte. Bai. Eta hor baino lehen nuen, ni pentsatzen zure ibilbideak ingo zenitula, ez da? Itxasuan eta beste lanak iten, desberdinak. Bai, hortikan eta hemendikan, niri esaten baldin bazeaten, ez dakit, neme sortzutekin, ez lan bat dago, espedizio gida ditzen da, pues enuke sinistuko, baino badago, eta oso ondo ordainduta gaina. Eta orduan ondo, eta nondik noa, ze espedizio motetzen zen dituzun? A bera, ni hasi nintzen, pertsona arrunt bat bezala, ez, historia eta arkeologia ikasen nun gazte izen, Bai. eta ni jamanekin, historialari bezala edo arkeologo bezala, normalian oso zaila lan bat aurkitzea, ez? Eta nik irakasle bezala, enintzen ikusten ere burua. Urduan, ni beti urperak eta indet, navigazia eta baina, bueno, pues, sin más. Pentsatu nun, urperak eta profesionala bihurtzea, ez? Zen nola, diru puskada interesante bat ere dira baziko nun, eta itxasoan egotia gustatzen zitzaidan, pues, kurtsa inun, getaren gaina, apainaxo, kasubekoa, hainetan goratzen zaitut. Kasu, horri biltzen dira, beti jute gainean, da ni moiatik atatzen da, ze burbulia daude, hor da biltzauek hemen, hor azpin. Pues, kasubeko buzeo profesionaleko lehen da biziko emakumea izan nintzen. Bai, Bai. Oizen bat urte nintzen duen hori? Pues, 30 urte azkat, 18 urte neskan. Beste 18? Pues, joder, pues bai. Bai. Eskerrik asko. Zati bi. Pues, beitu, ni oain nekan goratzen naiz, ni jo nintzen galdetzea, eta ni galdetu nion. Zen, karo, gurasoa zen, aizu, Maria, ni apoio guztiak aze, baino, ziurtza hori lana, batez ere emakume batentzat, ez, oain dela 18 urte, eta ni Inaxuri galdetu nion, Inaxu eta emakume eta etzean ez da bero. Jode, pues bi beso, bi hanka, pues nola zingo zea propos. Pues bai, aurrera, ez? Eta memorio bia, gaina. Ya está, bai, ya está. Eta, hortikan, zein izan zian lehen da biziko urratzak emantzen ditu naia lan baten hola urazpikuan? Pues, lan baten urazpilan, obra pare batzukin nituen, eta abar... Obrak? Bai, urazpiko obra. Pues, bakizu nola, oksikortiak inberdian, eta garbiketak, eta urazpilan. Eta ondo pasatzen nun, baino pentsatzen nahi nintzen,
profundidade handiko akademiara jutera. Bai. Eta justo, garai hartan, masterra egiten nahi nintzen aldi berean, beti ikasi talan nindet. Bai. Eta, ni nahi nintzen, perranekan, ez? Patroi titulutxoa. Eta esan zeiaten nahi zu, zeo zer egiten baldin badezu, patron profesional de embarcaciones de recreo deritzoguna, ez dakit nola den euskeraz, diru asko eraman dezakezu Mediterranean juten, eta zun nola belaontzia, oso ondo zautza dituzun, eta horren patroi bihurtzen nintzen profesionala, belaontzi txikiekin. Eta batean ikusi nun, hilabete baten Mediterranean super ondo pasatzen, kiston diru egiten nola. Goxatzen, ez una egiten, da gainat diru egiten. Hoi da. Orduan, masterra bukatu nun, eta esan nun, presentautuko naiz doktore gotzara, bekarekin, eta ni jarraituko eskolara jungo naiz berrize, eta orduan Blas de Lezo pasaira jo nintzen, alturako patroi eitea. Ope. Eta orduan, alturako patroi nintzen, doktore gotzara beka eman zidaten aldi berean, eta ja aldi berean hasi nintzen itxaspeko arkeologi lantxoekin, eta abar, hor, ikerkuntzak egiten, eta abar, hasi espezializazia... Interesgarria, Maria. Bueno... Bai, egia esan nire beti, nire jendia batzutan, zu surfista zea eta bestia, eta nire egia esan itxasuak gine harremanaka, nire bakizu ondartzan jaiona, izor arginen onduan da. Beti itxasuak gustau zaita asko, baina ez bakarri surfiteko, bai belauntzin hiltzeko, bai arrantzakuteko, bai lapetakuteko, edo baitare euskila hartzeko, daneako. Eta egia esan, gustatuko izaiten lan egitea itxasuan, baina azkenian, sukaldia ikasi nun oronduan jatetxiak geneukan, eta gure dirua esaten nuen. Hemendik ateako dut dirua, hemen egiteatzen, horrei heldu nion. Baina beti getai errak eta kuñatu badakat, eta esan arrantza barku baten ingoan lana, eta guztua pasako. Baina, ez da izortatu. Eta gero, ni beti izan ez zu bezala lana eta ikasi, gehiago lana eta ikasi, ez da beste guztau, eta hor gatu nahi, sukaldari. Bueno, hemen ikusten zu ez eitxura hartzen nahi dana, Hemen dakauna daia, tipulina goxatuta, sagarrak goxatzen, eta hoen ingo deuna da, sagarrua bota, eta den alkargi murrizten utziko deu, eta gero ingo deuna da, birrindu eta iragaltzi saltxar bat iteko. Eharra. Eta ingo deuna da bitarten, patatak emartxan da euskaula, gero pregitu behar deula da, beste erreporte bat ikustea jungo gea, akebaso jatetxea jungo gea, eta handana oso txeku nahi tegue. Aber gaurkoan zein diguen. Joseba, aspaldiko, zelan gabiz ba? Urtiek ta gero bertan gaude berriro akebaso jatetzien. Ta gaurko egunien, badakizu zer sukaldatuko dugun, denboraliko plater zoragarri bat. Ikusiko dezue. Bega, bagoiez. Akebaso da 17. mendekue, eta aintzina batien, etxe bizitza bizien da Berton familia bi biziten zien. Eta urtiek pasata, Bilboko jesuitetako eskolako uniek bertora etorten ziren udalekuetan, jesuitekin. Eta hori pasata, sortu zen jatetxia. Inguruan ikusiko zuean botomendia, eta bagabiz Marin Magalean. Eta bertonak ebason iten duguna da, astien zehar, karta emoten dugu, bai bikotentzako, talientzako, eta baita ospakizunak ematen ditugu. Bai eskontzak, bai bataioak, bai jaunartzak, Olatu iten gara, bezeruek eskatu ite oskun gauza guztiei. Akebaso izena etorten da Akesolo izenetik. Aintzinean, baserrize hau jauzi izan mutiko baten eskuetan, eta mutiko horrek Akesolo abizena basekon. Orduan, Akesolotik Akebasora heldu gara. Akebaso nondik dator? Akelarre, akerra, eta baso, basoa. Orduan honekin zer gure dotzuet esan? Akebason, gure mari dekogunez Berton, sorginen artien biziten dugula. Berton Akebason jatetzean dekogun sukaldie, da betiko sukaldie, bai Inigok, iten dauena da, sartu hortze gaur egungo gauza ezberdinak, toketzo bat emoteko eta ezberdintasun bat emoteko. Guri izan ezkero, Berton badekogu sarrainak brazan, badekogu sokelak brazan, badekogu ensaladak bebai, badekogu lagarruko ensalada bat oso gozue brazan egiten dana. Orduan, Berton mantendu iten dugu betiko, janarize hori, emote hotzago lan puntutxo ezberdin batzuk, ezberdin egiteagatik.
Bueno, bertan gaudeak ebasoko sukaldean da aurkeztuko dozuet gure sukaldariari, gure sukaldi burua. Inigo Fuertes, bai, eta, bueno, esan dakue, denboraldiko platertxo bat egingo dugu, bai, eta izingo da arroza, eta erungo dauz denboraldiko onguek, makaiaua, eta etxean erretzen ditugun piper gorrisek. Lehen da bizi hartzen dugu gure arroza, eta betidanik esaten dan moduen egingo dugu arroz pilaf. Zer gure dago esan pilaf? Egosi egingo dugula berakatza eta perejilakin. Jakin da izan zuela, gure arroza ez dala zikue, krimatxua dala. Baie ez dugu gaztakin egiten, gure arroza egiten dugu saltza berdiakin, azkenekuen apurbet pilpila botetan dotzagu. Arroza egosten dan bitartean, ingo deguna da, kasu batean, iniko dugu saltza berdie eta berton botako dugu. Hasiera batetik makailue, zatitute, gero garizain zuriak bebai, zatitute, geuretzeko piper gorrisek eta onguek. Guk kartan detko un plater ezberdinak bertoko produktuekin lan itzen dugula, eta bertoko jendie etorten dala hauek beraien etxietan edo beraien lekuetan sortu iten dabien produktu ezberdin hauekin. Eta behin makailua ikusten dugula bere laskak badodizela batate bestetik kentzen, badeko guia berton arroza botetako. Dana nahaztu iten dugu, eta azkenekoz pilpila botetan dotzagu. Eta gure bezeroi, zelan aurkeztu ikiten diogu? Ganetik boteta hotzago apur baten oliba baltza, polbo moduen, eta gero atuten dugu koipi bat, iten dugula perejilakin, eta ganetik boteta hotzago bebai. Eta horrekin ja, maian ipini, jan eta disfruta. Gure agurra momentua heldu da, eta berton deko zue, ai ama, Inigo, eske, ja, baina iztzelako usain edeko, eta goziez hartu ja, eta sortu, ai ama. Esan dakue, bertan gaudeak ebaso jatetzean, da zuen espero. Gero arte agur! Ai ama, ze itxura plater horrek, eta bikote earki pasatzen zuen bintzat, horire garrantzitsua da tena goxo-goxo bat eatzeko. Besarka da hondi bat, eta urren arte. Hemen indeuna da. Betu, hau dena zu prestatu ezu, Bai, dana. Tipurina goxatu, zagarra zuritu, ni bendetena baga zahardu agota bertara. Ingo desuna da bain birrindu, eta nea bota, eta iragatzi txukun ateatzeko saltxa, bale? Primeran. Eta nik hemen patatai, betu, ja, biuna daude, energia pixka gehiago emango jet, minutu baten ateako dugu bertatikan, eta ingo detena da, lupillai, urda espikoa jarri barruan, irineti pasa, eta oliotan bertan prejituko dugu, bale? Eta aldi berian, gauza batzuk egin kontatu behar dizkiazu, bale? Eta zure belantzian, nundi noako bidaiak itezen ditu no, ze trabizia mota edo? Bai itxasua zeharkatu dezu adibidez zure kabuz da olako gauzak? Oaindik ez, igual, oaindik ez. Geroz eta gehiago nabegitzen dezunean orduan eta gehiago konturatzen zea istripuak normala diala. Orduan, asko gustatzen zain nire kabuz gauzak itea, baina ez da oso segurua. Orduan ja ez, bakarri nabigatza ez nuke ino izango. Ez, beste pertsona batekin, baina imagina ez dakit, resbalatzen zehala edo eta kolpe bat hartzen dezula. Arrisku asko daude, mareo bat emote izu, bakarri zaude eta... Hoi da, orduan ez da oso segurua. Eta belantzekin, pues... Pazifikoa eta Indikoa enon zeharkatu, baina beste itxasontzi guztia, Artiko eta Antartikoa batez ere, bai, urtero, bai. Eta, gauza bereziako pasazaizkizunak horri itxasuan edo, ze kontatzeko kiko zu, hainbeste ordu pasatageo itxasuan, ez da? Baina ze gauza kontatu alditu dan, ala ez. Baina aldianak, baten kontatu ezin dan ere, bai gustatzen zaigu, oiek gustatzen zaizkigu. Ja, bai, ilegala die. Vale. Ez, batez ere Antartikan, edo eta Artikoa, baina Antartikan, izeberren artean zadenean, eta mastaraino igo behar baldin basea, zeren ez dakizun nundik edo nora jun, izeberrekin, zeren, karo, izeberrak flotantie dira, orduan korrienteekin dijo, zu korrientearekin jun behar zea, eta ikusi behar dezu, zenolako distribuzio eta izotz mota den segurtasunez gurutzatzeko bestela. Titanik hola ondoratu zen, ez da? O ez? Titanik Artikoan egon zen.
Baina etxan ondoratu izeber batei jota? Bai. Ez zekatelako gaina doble kaskoa. Ja. Eta hortikan aurrea doble kaskoa ipini zuten. Bai, Bai. Karo, lehen da biziko kaskoa puskatzen zaizu, eta bentsat ura bigarren nahi Gero arte. gelditzea, ez da? Bai, guk ez genek egun doble kaskoa. Ez, Salbatu zea. Ja. Ondo, eta adibidez ez dakit, gaur egun dauden arazuak Txarazo. orkekin, adibidez. Orkaen batek Ai, eta kotxaua. etorritan, bai, Mas pena majas. Mateo, baino, Ke igual pena. eman dizu baten batek, hor. Horkekin asko aritu naiz, orka dia, eske ne animalie favoritoena, orduan. Dotoriak dira. Nire tokatu zait hemen, Jo, tio. Tokatu zait, arrantzan egon da haiekan, nire inoiz ez die atake gen, zeatikan... Eta Ikusi Norvegian, dutenean motorrakin, buah. baina belauntzian igual motorran soinu gabe hor jolasten hasten dira, ez da? A ber, eske... Bai, teoria asko daude, ez da? Zin da zure teoria, a ber. Ne teoria, a ber, nik horkekin asko, denbora asko igaretu naiz, ekotipo, ez? Familia desberdinak nahiko Bai. ondo ezagutze ditut, batez ere Antartikakoak, baina, Bai. bueno, hemen baita ere, Atlantikoak Gladys deitzen dienak, Bai. orka iberikoa. Ze gertatzen da? Orkak, leno esan duan bezala, oso komplexua da. Zubak izu, orkak motea dazketela izenat dazkate Gaien beraien artean artean. deituten dira, ez da? Bai, eta ez agarrik hori, beraiek ikuste dute bere taldearen kide bat adibidez, aleta txiki batekin jaio dela Nemo bezala, ez? Bai. Eta ezin dula igeri egin, eta horrek esan nahi du ezin dula eizein, beraiek zaintzen dute, eta elikatzen dute orka hori. Osea, burbuinaren Ke berezia, komplexutasuna dela, hostia. Bai. Orduan, a ber, gure ekotipoa, Gladysaren ekotipoa zein da? Hau betu, Zapaldu hola, eta inorren kontra hola. Vale. Frikzio pixkatekin. Beste tekin izan baituko, Bestela ezta? kostatuko zaio Oso pasatzea, ondo. bai. Orduan zer gertatzea, elikadura zein da? Atunak, txikiak, ez? Eta atunen mugimendua zein da? Hola. Eta timoiaren mugimendua zein da? Hola. Orduan, eta orduan jolastu teoria zein da? Emeak, zen bete dira eme alfak, ez? Bai. Matriarkal bat da, Euskal Herrian bezala. Bai. Eta emeak, txikiei esango diete, magiatzet, Ikasteko. beitu, hau handia eta oso motela da. Zuk harrapatzen baldin batzu, atunak harrapatuko dituzu. Eta hortikan ikusi zuten oso divertigarria zela, eta hortikan beste taldei abixatu, y tienes el día montado. Ja. Osea, hori da, boxoko sakua bezala. Hor entrenatzen hasten Hoi da. dira, eta gero jarriña juten dira, Ya eta está. tinbitan ba, ez da? Bai. Una. Hoi da nere, a ber, naiz zetologian, ez? Aditu bat, baina, bueno, nik ikusten ditudan batez ere konpurtamenduak eta Antartikan, non Antartikan zudazkazu ekotipo batzuk, non pinguinoa bakarrik jate dituzte, baina gero beste ekotipo bat, bat ekotipoa oso handia dira, Akapa eta ekotipoa eta zeizania, zeizia, delfinido eta zoieta zitziten, edo zen eta zehazki. orka dira, Orkak dira. baina orka desberdinak, Ja, eta vale, fizikoki eta dana desberdinak dira. Eta orduan, bat ekotipoa Antartikan adibidez, oso handile die, eta danetarik jate dute. Eta danetarik esanaet, batzutan gu ikusten gaituzte, eta iten dute muturra atea, begiratu, hori da, estan makinando, pentsatzen nahi dira. Eta zuzen behar dezu, ospa. Ospa. Tizere. Bai, hori, esateko, azkenian orkak eta azkenean jolasten hasten behar dira, daudela, zu askotan sartzezealako behaien arrantzagunetan, eta behaien arrantzagunetan sartzezeanian arazok etortzen dira. Orduan, ikusten baditu zuen berdezeala, arrantzagune horietatikan, eta atunak eta honetatikan atera, ez da? Bai, baina ez dizute jango. Bai. Ez gaude bere elikagaian. Oso inteligentia dira. Ez duk pentsatzen zugo ezat, mundu normalian, Bai. animaliekin eta bar, zu badakizu, zeren zure gurasoek erakutsi dizute, batez ere zure ama erakutsi dizu, zer jan daiteken eta zer jan ez daiteken. Zergatik, zen ezakizu pozoitxoa den ala ez, edota defendatu daiteken ala ez. Claro. Eta zu, itxasoan edota artikoan edota zabaian edo junglan, oianean zer gertatzen da, zauriren bat edukitzen baldin badezu ezen dezakezu. Eizatu eta beraz hile ingo Eta zea. gaina eizatu araziko izu eta erresago izango, ez da? Klar. Eta eizaitu ingo izu eta danetikan. Horreatikan. Ez atakatuko nau, ez dut uste. Zen ezin dezakete ez baldin badaude, oso goze askorekin edo, ezin dezakete arriskoa hartu. Ja, Eta behaien esan, bizimodua. ikusi behar. Interesgarria. Egi esan itxasua bai dala basua, baino jungla esan dezun bezala, baino benetakoa, ez da? Eta asko ez dakiula, ez da, zara, bueno, zuek hortan aizeate, ez da? Guri Hortan erakusteko, ez da? Bai. Bueno, eskerrik asko, azteko eta behin, Jo, pinta ona, bai, ez da? Oain hemen hola botako jo, hemen indezun...
Earra, zagarru zaiba honek zagardu zaiba daka, earra hemen botako jogola pixkat. Vale. Platera prestatu dugu hemen. Berde pixka falta dugu horrek ez da. Perexila jarriko jau. Eta, noa zoaz, lehen esan dezu bain nundik etorri zen, baina noa zoaz bain, hemen digan atea eta... Australiara. Australiara, egitea, kontatu zu. Eta zer zerkulako bidaia da kasu gaina, ez da? Bueno, interesgarria. Bueno, behi, normala irutzen zailo. Manei normala irutzen zailo. Baina guri ez. Eskerrik asko torteatik, jarraitu goxatzen, guri informazioa ekartzen, eta zuei, asteburu ona pasa, ez pasa beti bezala, eta astelenia hemen izango gea berrize. Agur lagunak.